Hau da orduen Zubero deitzen den baserria, eta hemen sortu nintzen ni 1953an. Orduan hemen baserri honetan nire aita eta ama daude. Zergaiti Zubero? Zubero nire amama zelako, amama alargundu zen, 13 ume egin da gero, eta orduan berak eramaten zuen etxeko negozioak, kamioiak eta lako gauza zituzten. Orduan amama zen nagusia, eta amamak bere izenean eman zion Luis Aranagoiriri, ezagutzen zuen, ikusten danez, nik ere ez dakit nondik, baina Luis Aranagoirik orduen egin zuen etxean 1953an. Bueno, eta zuen gurasoek, Ildefontzok eta Maria Teresak, 3 seme-alaba izan zituzten. Bai, Nizarrena, Zu Sarrena, eta gero Bizkiak. Ester eta Jose Ramon, ezta? Bai. Bikotxeak jaio zirenean, zu Seberiora joan zinen, 6 bat hilabeterako, segurasoa Seberio estarra ziren. Nik goratzen naiz, nola joan nintzen Seberiora. Aitak bizikletan hartu, hotza zegoen, ze hauek martxoan sortu ziren, orduen martxoan joan nintzen bizikletakin Seberiora. Bizikleta aipatu duzu, eta Seberio estar batek esan dit, zure aita 80 urterekin ere, ziztu bizian ibiltze zala bizikletan? Bai, izugarri afizionatua zen. Ez bakarrik bizikletan, baizik Bizkaiko mendi guztiak egin zituen oinez, beti apostu txikiak, dirua ez, Bestalde, esan diate, idirindarrak osasun honekoak izan direla. Urte asko bizi izan direla idirindarrak. Egia da? 13 seme-alaba ziren eta batzuk oso zarrak, zelengo hilean hilda azkenengo idirindarra, ja 101 urte egiteko, Antonio. Gure aitak 85. Eta Maitek bizikletaz aipatu duenez, gure aitak igo zuen Orduña mendata 85 urtekin. Kontu izan behar da, osasun txarrekoa zela. Gerratik, aita gerran egon zen, gudari izan zen, eta etorri zen oso osasun txarrakin, oso txarrakin. Eta ama? Ama zelangoa zen? Ama mestara joten zen, Eta batzutan, esaten zioten, senarreztoa, eta zu, ni bazpa ere joaten naiz. Bazpa ere, gero nokedaki zer gertatuko den, eta hori polita, ni beti atzeman dut oso polita, bazpa ere joaten da. Eskolan eta? Zelan moldatzen zinen? Ikasle hona zen Maite? Bai, beti izan da ikasle hona, bai. Hori, izan zen txikitan neko bihurria eta, ipintzen zen mai gain batean eta kantatzen eta dantzatzen eta gizon guztiak ikusten. Eta gero hemendi, arbola guztitara igotzen zen, hor bagenuen zagarrondo bat eta baten ere ara igo zen, punta-puntaraino eta erori zen eta kulerotik zintzilika gelditu zen. Korrikan etorri zen gure aita, beste baten urtsondo batetik erori zen eta ukondo apurtu eta izan zen oso bihur. Eskolan ere, Euskaldun bakarrak zuek zinen, ezta? Edo bakarretarikoak? Bai, eta lehenguzu batzuk, Mari Carmen eta hoiek, baserriko jendea, bakarrik. Baina horregatik gitxi zinelako eta baserrikoa zinelako Lasaldeanaz deitzen utzuen, ezta? Bai, ni behintzat ez nuen eukitzen horrela komplejori, baina gure lehenguzina bat etortzen zen, han bizi zen mendi batetan, eta Lasaldeanaz eta komplejos beterik. Eta gu ez dakiz zergaitik? Ez dakit ezer deitzen ziguten. Ez dakit behar badago... Las vegetarianas. Eta musika zalea ere ikaragarria. Egun guztian kantuan. Bai. Hori entzun da daukat. Aita. Eta ama bera ere bai, ezta? Bai. Biak. Eta zuek ere inoiz behia zaintzen edo... Bai. Ez behia zaintzea oso aburritua zen. Bai. Eta zerbait egin behar zen, kantatu edo zerbait. Maite kantatzen zuen eta, klaro, ordun ez zegoen oingo zaratarik, enbeste kotxe eta enbeste inguru. Eta auzo guztiak entzuten zuten Maite kantatzen. Eta batera kantatu ere bai? Baten ala ez? Bai. Ni kantatzen duen ere bai. Zegero koralera joan ginen, eta koralean biak ginen. Eta duak eta iten genituen. Kantu zalea izanik, gogoz kontra behar bada, baina beste bateko kantuak ere tokatuko jatzuzen eskolan, ezta? Gure maistrak, nik uste eurek ez zirela hain del regimen, baina bagenuen maisu bat oso zena. Eta hori zen gainera el jefe eta hemen herrian. Eta orduen arekin egunero, cara al sol, lehendabizik, jarrita eskuak,
cara al sol con la camisa nueva que tú bordaste rojo ayer, me hallará la muerte si me llega y no te vuelvo a ver, hori zen. Eta gero hori bukatu eta viva España, alzar los brazos hijos, osea, que ya daki genekin dena. Hori egunero, eta hola jarrita, bai. Bai, zer egiten genuen gu, apurtxua berandu joan, eta etxe baten kontra itxaron, eta gero sartu. Hori ere. Eta? Maizu maiztrek esan? Bueno, pues siempre tarde, ¿por qué llegáis siempre tarde?